Eta hi? Ongi etorri, nire gelako laborategira, ni Josu naiz, 10 urteko mutiko bat, eta gaur erakutsiko dizuet nolan garbitu zikina. Lehenengo beharko dugu materiala hau izango da. Area, zerrautza eta kotoia, zikina eta erditik moztutako botila bat. Orain, hasiko gara nolan egingo dugu. Lehenengo moztuko dugu botila. Orain. Ez? Eta horren musturrean kotoia jarriko dugu. Horrela. Ondoren, area. Eta azkenik zerrautza. Hau eginda dakagula jarriko dugu baso moztu duguna behian tapa zabaltzen eta botako dugu gainetik zikina. Itxaron pizkat. Zer gertatu da, ura garbia dago. Bueno, espero gustatu zaizuela. Probatu etxean. Esperimentu politxa da. Eta hurrengora arte.